Samarrek liburu berri bat kaleratu du, Etxera bidean. Gaur ura ezagutuko dugu. Arratsaldeon. Kaixo esan moduz. Ongi, zu zer modu zaude? Ongi erran behar. Bueno, maitzarekin pozik, pentsatzen dut. Bakizu, erditu dugu, hor dago. Bai, beti badago ere zerbait bakoitzak ikusten du agian hobetzeko zerbait dagoen, baina beno. Hori beti gertatzen da gauza guztiekin. Bai, ados, hola gertatzen zain ere. Eta kasu honetan, Etxera bidean, ze aurkituko dugu? Denetai pixka bat zen, funtsean gure belanoldi baten historia da, ez? Gu gara belanoldi bat frankismoan sortu hasi eta ezitakoa, eta frankismo hiltze hartzegolarik, bederen Franco, hiltze hartzelarik hasi zitzegon bertze informazio bat iristen, Euskal Herria eta abarta bat. Orduan, konturatu ginen, guri zerbait falta zitzegon herriaren ezagutza, falta zitzegon euskara, falta zitzegon oroimen historikoa lapurtuta zegoen, ez? Eta orduan hori da haria historia bat kontatzeko, ez? Aezkoa kontatzeko. Belaunaldi baten deskribapena edo haien egoeren, bai? Bai, hori da, harridura, hartu genuen, hasi zen denak, hartu zuen denak zentzu bat, euskara agertu zenean kontestu batean, zen bitartean ez zen kontesturik. Gure herrietan euskara galdua zuen salbuespen, euskarak galdua zuen karrika, etzen mintzatzen ja karriketan, etxetan ere ez, transmisioa moztuta zegoen, etena absolutua zen, salbuespenen bat kenduta. Eta momentu hortan gu, 16, 17, 18 urtetan gaudelarik, uhartzen gara hori falta genuela, ez da, hasten gara galdezka, hemen zer gertatu da. Orduan, ez da zuek zen eukazutela euskararekiko aurre iritziak baizik eta hor, zerbait arrotza zen zuentzat? Etzen. Alegia, etzen teorian, principios, kostienteki, baina euskara erabiltzen genuen uhartu gabe, zen toponimia, edo deiturak, edo etxe izenak, edo den euskara zen, eta euskal hitz haunitz genituen gure eguneroko solasean, erdal solasean. Eta batean hasten zera uhartzen, euskara da, ez, hemen zerretatu da. Eta gero hasten gara konturatzen, nagusiek, gehienek bazekitela euskaraz. Etxe barnekoa barne, niri etxetik kanpo errantzidaten zure amatxik badak euskaraz, eta nik, amatxik ez da euskaraz, eta bazekien. Pentsazazun orainoko maila hartu zuen ez ezagutzak, zen gauza bat ikaragarria, zaila pentsatzekoa. Herri baten sustraiak erabat moztutak, bai. Eta hori nola berreskuratzen da? Ze behin Franco hilda, gero? Hori tarte hortan zen, azken urte horietan, eta lehenengo gauza garbi zen, xarrek edo inguruko jende haunitzek azaltzen zuen bere herritar logika zuzenean, zer zen Euskaldun, zer zen basko izatea. Eta erraten zuten, la abuelika era vasca cerrada, si los abuelicos eran vascos, pero nosotros ya no. Zer erra nahi zuen, euskara galdua zela, orduan berreskurapena oso garbi zen. Basko izateko lehenengo gauza zen, euskara behar duzula, ez. Eta hortan eman ginen, ikasi nahian, ahal izan zen bezala, zespai genuen euskaltegirik ez deus inguruan, ez, ibili ginen ahal izan genuen bezala. Eta hortan batzuk mailaren bat lortu genuen, bertze batzuk ez, baina lortu ez zuenak ere bermatu zuen bere ondoren, bere seme alabak euskaldun izan zitezen. Eta hori aski interesgarria da berreskurapen ikuspuntu batetik begiratuta. Orduan, liburu ez da fikzioa? Ez. Da esandakoa, azkenean errealidade garai baten deskribapena. Bai, hori da pixka bat hori, gure moztutako kultur hori eta hizkuntza nola harriduraz, etengabeko harridura batean ginen, nola berreskuratzen, aurkitzen eta saiatzen gara berreskuratzen. Eta Etxera bidean zergatik izenburu hori?
Etxera bidean da hori da, ez? Buelta sustraietara. Hori da itzultzea etxera, baina zinez zure etxera, ez? Zuen etxera, familiaren etxera. Moztuta zen belaunaldi batean, gure kasuan, gurasoen mailan, gurasoen belaunaldian zegoen moztuta, gurasok ez baitzakiten euskaraz, baina eta txamatxik bai, ez? Eta orduan, itzultze bat gure sustraitara. Horrek ez du erran nahi behar duzula beti ardiei begira egon, munduari irekia zaude, ez? Ere, ez da berze gisa antolatzen ahal mundua, baina zure kulturatik, zure hizkuntzatik abiatuta. Eta hori da kontakizuna pixka bat, ez? Eta nola kontatzen duzu hau guztia? Pasaizoen bitartez, testigantzak? Bai, hori da, ez, hasten gara kontatzen hori, pixka bat, nik amatxirekin egindako paseo batean, halako batean ja maitxo bat banuen euskara, eta ausartu behar zen, arras zailaz da hizkuntz ohiturak aldatzea. Eta bizi guztia mintzatu zara elekatu duzu erdaraz amatxirekin, amatxi deitzen genuela abuela, abuelo, aita, padre, madre, osea, etzen ez da aita ama, amatxi. Eta ausartu nintzaiolarik euskaraz egiten, emaztekiarek gaizoak ez zuen ulertzen, ez? Pero, ¿por qué me hablas así, mi chico? Zen ikaragarria, ez? Eta orduan hor jasotzen da, azkenean, anekdotak... Bai, hori da, hizkuntzaren alorretik, gero hasten gara konturatzen, euskaran barneratzen ari garelarik, konturatzen gara herriko toponimia, 1000 izen daude, herriki batean, eta denek zeintzua zutela Errekaldea, Elizalde, Iturraldea, Irupagota, Landazabal, eta ohartzen zera toki hori guztiek izenak bagenizkizkien, ez guztiak bagenekien, eta batean zeintzua hartzen dute, erretazioan, handa, Landazabal, Irupagota, Errekalde, eta sustraituta sentitzen zena, orain bai ezagutzen duzu zure herria, ez bertze batena, zurea. Lekuko toponimia eta baita euskalkia, ez? Hori da, eta euskaraz zekienak aizkeraz elekatzen zuen, batzuk nahasiago zuten, bertako euskara zubi lan egiten du Garaziko eta Goi Nafarroen artean, eta orduan baditu bietarik, ez? Hegoaldeko euskara da, baina aski kutsatua ere, ez? Eta orduan hasten gara ohartzen, berezitasun batzuk badituela bertako euskarak. Eta hortan ere minimo bat ikasi behartzen, nagusiekin elekatzeko horrekin dute. Eta euskalki hori hemen antzematen da liburuan? Bai, hori da, solasaldia daude, bizitutako pasabizua daude, xarrekin solasian ari ginelarik haiek mintzu direla eman dut haien euskaran. Ez irrebindikatu nahi bertako euskararen erabilpen bat, zen beti zikliko da gure herri hontan eztabaida batua ala euskalkiak, eta ez da arazori batua eta euskalkiak, ez. Kasu hontan da, desagertzear dagoen, abantxu desagerturik dagoen euskara mota bat, erakutsi nahian publiko zabalari. Belaunaldi berriek bakite euskaraz, ikasi dute ikastoletan edo D ereduan, baina ez dute ezagutzen bertako euskara nolakoa zen. Tarraten duzu, bederen testo batzuetan, atsegin nahian egin testo batzuetan, haien euskara, gure nagusien euskara agertzen da, ez. Baina bai dagoela orain mugimenduren bat berreskuratu nahi duenak, ez, edo ez? Zikliko da, eztabaida da batua hotza dela, ez dela, eta ikasten dugun erdara beroa balitz bezala. Ez da, dago zenbait tokitan, erabilpen sendo bat baldin badu euskalkiak, normal da, maila batzuetan erabiltzen da Bizkaia batean, irrati edo telebista lokalek erabiltzen baldin baditu Bizkaiara, hori normala da, eta ez bakarri normala, interesgarria eta ona. Hola mintzo den jendeak badu islada bat eta badu bere komunikabide bat. Bertze kastuetan ez da posible, gure kasuan ez da posible, zen gaur egun gelituko dira 100 bat
hiztun azkeraz dakitenak. Ez da posible, ez du ematen. 100 bat hiztun, 9 herritan sakabanaturik. Aixe ulertzen den bezala hori galduta dago, ez? Baina, galduta badago ere, badago gaztedi bat interesa duena hori ezagutzeko, ez? Eta azkenean frankismoaren eragina ez da bakarrik hizkuntzan nabaritu, baizik eta ere azkenean da bizimodu batez ere irakaspenetan eta hezkuntzan. Osoki. Errausten dizute zure herri osoki, ez da bakarrik hizkuntza. Kultura, horrek dituen alde guztiak, kantazarrak, hau transmisioarena, ahozko literaturarena, dena desagertzen da. Aipatzen dugu, haunitzetan, ardura aipatzen dugu frankismoa, aipatu duzun bezala. Baina galtzea lehendik zetorren ja, hori lehendik sistemak, haunitzez lehenago eman zituen urratsak gure kultura desagertzeko. Frankismoak gure aldean ematen dio azken zehara bat kasik azkena, ez? Baina lehendik heldu zen, hori garbi zegoen. Lehendik azkenean erabilera ezagatik edo? Erabilera ezagatik eskolako hizkuntza normalizatu, ez zuen deusteko balio, bazterketa bat zen. Eta adibidez, nek herriko bizitza ezagutzerakoan, ikusten baldin badu duela 100 urte, Elizak ja biali zituela garralda batera apez erdaldunak, Salamankakoak, erraten duzu, haizu, garai hartan oraindik, aski euskalduna zen herria. Erraten duzu, Elizak ja autu bat egin zuen, bialtzen zituen apez erdaldunak, beraz, mezak ziren erdaraz. Prestigio galtzen du hizkuntzak eta espazio bat galtzen du. Eskola errangabe doa, espainolez baizik etzela, eta maixoak edarki lan egiten zuten euskararen desagerpenerako. Hori bazetorren lehendik ere, duela mende bete edo mende terdi ere. Guzti honek zuri mugiarazi egin dizu hasieratik zure lanetan horren alde egin duzulako, ez? Ez da bakarrik hizkuntza baten irakaspena baizik eta... Bai, baina hori lanarekin duzer ikusi irakaslean naiz, aurre irakasleak izan naiz ikastola batean 20 urtez, eta segidan heldu zen galdera hori guk deskubritu zer egiten ari gara ikastola batean. Bakarrik euskaraz, hori da, euskaraz egitea da diferentzia bakarra euskal erdal eskola batekin. Orduan, kezka hori da kulturaren transmisioarena, eta hortik, oraindikan osatu gabe, egin gabe baitago euskal kurrikulumena, ez hemen, ez Gasteizen ez dago oraindik ere, ez omen dute astirik izan, funtsean hor kurrikulum da zure herria erakustea, zure kultura erakustea. Eta gabezi hortarik abiatuta, hasi nintzen divulgazio lanak egiten, gure kulturaren divulgazio lanak. Horipean da ezagunena, adibidez, eta da hor alde desberdina, kulturaren alde desberdina, folklorea, ahozko literatura, bertsolaritza, historia, denetari pixka bat sartzea, ikasleek izan zezaten material bat, kultura hori, euskaraz ari den kultura hori nolako izan den ezagutzeko. Liburuen bidez eta ere dokumentalen bidez, azkenean memoria historikoa, bai. Hori da, euskara jendea izan zen liburu bat, euskararen historia kontatzen duena, alegia herri honen historia, baina kultura eta mintzoaren aldetik begiratuta. Eta suerte izan zen, jende batekin bildu nintzela, eta lortu nuela 6 dokumental egitea. ETBek eman zituen, aski modu eskasian, errangabe doa, behar ez den tenorean eta ordu txikietan, funtsean da 6 ataletan kontatzen du euskararen historia, Euskal Herriko aditurik handienekin, haiek parte hartu baizuten, auzolan handi bat izan zen euskara jendea, eta material hori gaur egun erabiltzen da euskaltegietan, unibertsitatean, zenbait eskoletan, badakigu. Dena behar baita zure kultura zabaltzeko eta sendoa izan dadin ezagutza sendo bat, ez txistekoa, ez topikoena bakarrik, materiala behar da, eta guk hori lortu genuen egitea. Eta orduan guzti hau bilatzen, guzti honek bilatzen duena da, hori azkenean kultura baten transmisioa ez galtzea, hor geratzea, ez? Bai, zen bertzenaz, hizkuntzak bakarrik sentsua galtzen du, ez du sentzurik.
kultur berbera bada edo Espainiako edo Pariseko, Frantziako kulturari begira baldin bagaude, ez du euskarak ez du zentzurik, edo aportatzen dugu zerbait edo ez dugu deus egiten, ez? Sozialki behar ez den euskara bezalako hizkuntza baten dako, motibapenaren alde handi bat bere kultura da. Eta bere kulturak hitz horrek ez du erran nahi bakarrik egon beharra beti egiten, lehen egiten zena, ez da. Ez doka mairu bezalako talde batek egiten zuen, ez? Sustraietan oinarritu molde berriak sortzeko. Mikel Laboa batek kantatzen alzuen Opeio, Opeio, adibidez, kanta tradizional bat, baina gero hasten zen lekeitioak egiten, zen erabat esperimentala zen zerbait. Batzutan ez da konprenitzen hori, ez? Batek ez duela bertzeak entzen, eta biak osagarriak direla, ez? Eta ez dugu aipatu, baina kasu honetan ere topikoak apurtzen dira, ez? Bai, nik uste tradizion hori zagutuz, ohartzen ginen, ni ohartu nintzen bederen, ezkoak ezaugarri desberdin batzuk bazituela. Dakigun bezala, 19. mendean gerrak aski lazgarriak izan ziren karlistaldiak, eta landa eremua, laborari mundua beti izan da, gehien bat, karlista izan da, eta liberala bakarrik ziren hiriburuak, Donostia, Bilbo, Iruña eta Gasteiz liberalak ziren, ziren bertze aire batzu, ziren askatasun nahi bat alde batetik. Nahasiago da, historia aski koropilotsua da ez, baina bitxia da, batean konturatzean gure tradizioan Mugaldeko ibarrak eta bere txikia ezkoa liberala zela. Hain zuzen, Zumalakarregi karlista famatuak garralda erre zuen. Berak ez, gero bere tropek erre zuten, zegoen armaola, Orbeiztako armaola, eta burruka batzuk izan ziren, ez? Eta ohartu nintzen, nagusiak ezaguturik, halako molde ireki bat zutela, ez zirela inelizkoiak, alderatziz, aski antiklerikalak, nahiz da hori kasi delito izan frankismo garaian, ez? Bai, azkenean, zuentzat gau guzti izan zen mundu handi baten hori, ez? Aurkikuntza, bai. Bai, izugarria. Izan zen, momentu batean erraten dut, etxe batean euskaraz mintzatzeko ohitura hautsirik zegoen. Momentu hartan bazuten iloba bat eta ilobarekin hasi ziren normaltasunez hitz egiten. Eta momentu batean etxe hartan ginela, sukaldean, xarrekin solasean eta nola mintzo ziren aurrarekin ikusirik, komentatzen du, iduridu, martitzera eraman nautela batean, Afganistanen banengo bezala zen, batean ezin ezagutuz gure herri hori, ez? Izkutatua eta lurperatua eta zamakatua izan zelakoz urte honitzetan. Ematen du, niretzat gainera, hau guztia hau entzutea, orain dela ezer gertatu zen hau guztia, eta ematen du, ez da, surrealista. Horregatik ere, memoria historika aipatzen delarik, beti gaude begira gibelari, ez? Gibeleri, alegia lehen zer gertatu zen, baina kasu honetan da, zuei, hurrengo belaunaldiei kontatzea guk bizitu izan duguna, ez? Batzutan hurrengo belaunaldiak ere ez daki. Eta ez norbaitek kontatu beharko du, eta nik pentsatu nuen, bederen gure kasuan posible nuela nik kontatzea gure aldetik, guk bizitutakoa. Hurrengo belaunaldiek ikas dezaten nondik pasatu garen eta haiek nondik heldu diren. Eta ja ez gerra kontu baiz, eta haunitze hurbilago den belaunaldi batean, ez. Eta horretarako nun aurkitu dezakegu edo eskuratu liburua? Principios liburu dendetan, eta biztan da, gaur egun interneten bidez ere aixe atxematen alda, ez. Mila esker egindako lanarengatik eta gurekin tartetxoago egoteagatik. Mila esker zuei. Hurrengora arte. Agur.